ez da figura ederra. Zeatikan, ze falta alda. Baina hemen falta zaigu. Ardian larrua gutxinez, Larrua hemendik goitik itxundarrak, bota behar digute bertso harra, bai, berso, galantak. Baina zu ibiltzea holako kinez, da? Baina larrua eta figura pixko. Zubietatikan ituren eta ituren zubietara, ez da? Bai, astelenan etortzen dira zubietakoak iturenera, eta asteartean itzultzean diogun. Eta ezken behin hau ekarri zula ni jarri nahi, nun hemen txukun ibiltzeko. Bueno, txukun ez dago. Ez dago txukun. Bagaur hemen gurekin Amaia Altzu iturenen joaldunan aiten ibiltzea, baino jatetxe bikaina ere bakazu bertan, ez da? Bueno, txiringito. Txiringitua ez, eundoko jatetxia, bagoaz platora, kosinatzea, eta nola ez, ondo pasatzea! Iuhu! Eltsiko jai! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Amaia Altzu, ongi etorri, zer moduz? Ongi. Ongi? Amaia Altzu. Altzu. Eta jatetxia Altzu Enea, hortik handator, eo antxumia erratze zuerako, ni jatxu txantxet dudetan dion. Han etxe asko kartzen dute abizenaren izenaren Enea. Vale. Nongoa. Oida, Arginen Enea, adibidez, ez da izango zanguria. Adibidez. Enea, oso ondo. Bueno, eta badakigu parrillan aditua zehala, ez da? Bueno, esperientzia azkenean, baina gustokoa dut. Gustoko zu. Gustatzen zait arraina egitea, naiz barruko aldekoa izan, mendialdekoa. Baina naparra bertan zaudete eta, ez da? Ja, hori zaren da, Gipuzkoa hurbildugula. Hori da, eta gu baratza galanta naparruan, ez da? Ere. Gontxo salia gehiago bai, baina handikan ekartzitugu, asko, ez da? Ja. Hau da marka. Bueno, gaur ez dugu hemen ingo parrillan gauza asko, ez da kaulako, ingo deuna da, ajo blanko bat, gero ingo deu barbaina bai sasoiko arraiakin gaudela eta prejituko ditugu irinetan pasata ondo garbituta gero, eta gero hemen ingo deu limoiakin, limoi tartara bat, balagungarri bezala. Ados? Osongi. Ni zure pintxe. Vale, zure pintxe. Eta ez digo galdetuko zemuz, badaki zukaldari abila dela, eta bilen artean eundoko errezetatako zaigu, eta aldi berian, ondo pasa, ez da? Oikabe. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Amaia, garatuko izut pausuz nola ibiliko gehan errezetakin, bale? Esan deun bezala ajo blanko bat ingo deu, eta ajo blanko iteko hemen bitu batzu jadazkau, ingo deu buru osua ez, baina erdila hola bai, 8 aleola hartuko ditugu, eta uretan egosiko ditugu. Eta baratzuri horiek erabiliko ditugu ajo blankoa prestatzeko. Eta baita ere erabiliko ditugu hemen arbendola dazkau. Gordinikan. Gordinikan da freskuak. Mailuak inirikiko ditugu, behin mailuak inirikita gaunean hola gelditzen dira, bakizu almendak bitu, zek bigunak etortzen dian, hau dira freskuak, oandikan lehortu gabe, frutu lehorra, baina freskuan. Eta gero ingoituguna da uretan jarri. Uretan jarriko ditugu, zergatikan, lagatzitugu ordu batzuk, o egun batetik bestea, eta gero altze dugu horrela, eta ja azalak entzet jo. Eta hau erabiliko ditugu, baratzuri, egositakoakin, ogi mamilakin, jerez pixkatekin, gatza eta olio gotako jau, birrinduko deu, eta hori izango da ajo blankua. Eta hori izango da gaurko plateran oinarri ja. Eta gero, lagungarri bezala, hemen dakau meloia. Meloia ingo deu, iriki, ingo deuela fina moztu, gutxi gora bera, bolita hauen tamainoko potolerakin, eta ingo ditugu bolita katea, eta jarriko jau ajo blankua gainean meloian bolita batzuk, bale? Gio ingo deuna da baita ere barbaina garbitu, ateako ditugu bilomituak, ingo dugu irinetan pasata gatza pixkatekin eta prejitu ingo ditugu. Hori izangoa, baita ere lagungarri gure aurrenengo oinarri jana. Eta gero hemen ingo dugu tartarra limoi jana. Eta hemen ingo duguna da, azukriakin, limoi zuku dana eta birrindura pixkat azalana ingo dugu zukaldatzen utzi. Hoi dana murriztean ian, gero zuku gozo zitriko honekin ingo deu maionesa bat prestatu. Ingo deuna da, siapia, arrautza, hemen ospin pixka dakau, botako jo gatza eta olioa, ingo deu horrekin maionesa bat, eta gero hemen dazkau, bai oliba beltzak,
alkaparrak, tipulina txiki inda, olibak eta albaka ingo deu txiki, eta sartuko deu, hoi dana, maionesa honen barrun sartuta, eta hori izangoa tartarra. Vale? Eta horrekin goio, arrainai lagundu. Zapore derra izan. Zapore derra, gauza mordua eta lan nahiko bakau, ez da? Osongi. Mentxe, zure pintxe. Ingo deuna, nire pintxe, oso ondo. Beitu. Hau, bai, limoia jarri berdu lehen bailen martxan, gio maionesa iteko ja murriztuta doteko eta martxan eoteko. Ingo zuna da, boltxo bat emango izut, zuko ateako zu bertara, eta zuko ateatze zunean, nik ero ja sukria jarriko ez lapikuan, eta martxan jarriko dugu, bale? Hoi bat, nagazu, zuko atea baino lehenuo, bi limoiei ja raiaduratea jozu, eta bertan utzi. Hementxe utzi raiadura, eta gero zukua bertara bota, bale? Eta ni jungo naiz, hemen, zuek ikusteko, almendola batzuk puskatzen irikitzen, baina hemen bazka gero esetuta, eta gero horiek zuritu goituko, bale? Bueno, martxan jarriko gea, eta aldi berian... Lehortuko ditut pixka eta hauek? Tori papel pixka, bai. Papel pixka bat, favorez. Nik arbitu inditugu justo jarri baina lehenuo, badakizue limoia izateala zikinkeri gehiena dakan fruitua gure maigainetan. Eta sukalde guztitan esaten due. Zeatikan beti, normalen, zu meloian azala inoiz zu jaten, platanun azala inoiz zu jaten. Adibidez, beste frutu asko azalak ez dakai hain beste zikin. Baina honek, hain ondo irauteu, transportetan eta dana, beti biztan juten dia. Eta honek hartzeitu hautzak, zikinak, otro duen esateu beti limoia oso garrantzitsua ondo garbitzia. Zikin asko kitzeu. Osongi. Bueno, ekin ningo dio. Beti ikasten. Eta beti trampakiten. Bueno, Amaia, konta iguzu. Bueno, azteko eta behin, dakazun jatetxe txukun hori. Ni lanin azte naiz. Zuk eman, baina mingaina eba eman berdio aldi berian, Venga. Kontatu nola hasi zinan jatetxekin zenbat urtezua zen bertan, eta lehen dabazi kontatu jendeai zehazki nun da hon. Bai, Ituren da Naparroko herri txiki bat, eta hor jaioa naiz ni, horko etxe batean, altxunea. Bai. Ikuiluan izaten genitun behiak, eta baserriare badaukagu. Orduan, neguak nola izaten ziren hain potenteak, fuertiak, elur asko egiten zuen, orduan, behiak eramaten genitun baserrira. 3 hilabete ez edo. Ikuiluan sartu. Eta gero, bueltan... Kalefazioa iteko bertan, ez da? Beru emateko etxiai. Hori baserrira eramaten genitun. Ikuilu etxon baserri azpilan, onduan zeon... Jatetxea dugun lekuan, ikuilua zegoen. Ikuilua zen. Hor pasatzen zuten 3 hilabete horiek leheno behiak orduan. Hoxe, negua gogorra zelakoz baserri negoteko. Bale. Baserria baino berago baserria zela. Leku gogorrago batian, ala? Handi 2 kilometro, baina... Bueno, hori ere aldatu da. Garaia, negua ere oso suabiak dira. Lasaiagoak dira, bai. Eta orduan, lokala hori itxita zegon, eta pensatu ginen, ganadu zaldatzea. A 2. Bai? De 4 patas a 2 patas. Hoxe. Ai, amata, guain izalde pensatzen, bueno, igual vuelta emango dugu, Lauan kakoak lasaios zian igual, Agian. Baina diru igetzun ekartzen. Eta orduan, gure baserrian, izturiak eta elkartzen zen jende asko ingurun, eta beti bukatzen ginen amatean sukaldatzen... Jende askontzako. Bai, eta nik amari arraten nion ama. Jatetxe hor montatuko dugu, egun baten. Eta hola izan zan? Eta nolatan izan zan? Zuk ja prestatzen zinuten jendiantzako? O zuk ja beste jatetxen batutan lanen zeunden da hortan nahi zenun bizi? Nola mantzen un urrat hori? Hospitalin lanen hain izen auxiliar bezala, osea, Iruñan, enfermeritza ikasten hain izen utzi nuen, eta auxiliar bezala lanen egon duen izen 9 urtez, baina azken feinean ere zaintza da, zaintza bai ospitalin, eta beste aldean ere... Beti bezerokin egon, da beti jendia zaintzen egon, da txukun zen, pixka bat. Ez gaixuak, baina bai jendia, ez da? Bai, eta nik ikusten nun amak nola goxatzen zuen maia, jendia gustura egon dadin, eta orduan... bueno, hasi ginen, duela 27 arte. 27 urte ja, Eta aurkitu nun sozio bat oso ona, edorta, eta eran onala bagoaz. Edorta, menu zertzen laguna, beste sukaldari ba, bikote ozein izan zan sozio hori. Bikotea. Zure bikotea. Eizun etzekan denboik ezetzik esateko, ez da? Bai. Horrela izan zen, bai. Ze ona. Eta orduan, elkarrekin hasi zinaten, jatetxe iriki, orduan amare bai bertan zion, amare bai hasi zan... Bai, handiken 3 hilabetetara joan egin zen. Vale. Eta horre, ibili ginen ustekotan, baina naran ginen, benga bat, tira, eta lehenbizik urteak neko gogorrak zeren Ituren herri txiki bat da, eta hor jatetxe bat horrela
parrillan, bueno, arran izut, arrainak ere etzinen asko ezagutzen. Zu hasieratik hasi zinain bai arraiakin jan parrillan ta dana? Ni hasi nizen merluza eta rape. Eta azken finean karta bat jendia laguntzen dizu osatzen. Bai. Jendeak eramatizu zure lekura eta jendia zen nahi duen, da jendia eskatzeuna. Entzumena eta egon behar duzu adi, jendiak zer nahi duen, ez da? Eta horrela joan ginen sartzen gerota arrain gehiago. Eta gaur egun badago denetarik lubina, besugua, rodaballo. Zein da etxeko erregina? Zein da etxeko izarra arraietan, parrillan? Asko gustukoa dut merluza. Lehatza, ze gauza. Niretzat, bai. Baina, bueno, posta iten da, erraten diot jendiari, venga, jan merluza. Eta, jaten dute etxean asko, minaz dela berdina. Ez da berdina. Parrillan kogotear bat, bustana ondo erreta, baina gehiena ateratzen denaz. Eta ia dana parrillan ateratzen dezu lehatzare bai? Hore bai ateratzen zu reboxa eta osaltxa berdian edo hola? Dena parrillan. Dena parrillan. Merluza, kogotia, lupia, besugua, rodaballo ateratzen da. Bai, ondo. Asko eta ondo. Egile esan erresa. Ondo ez dakit, baina asko. Seguru ondo. Asko ateratzen bada ondo itezulan seinale da. Bueno. Eta zesan bihar nizun. Eta hor, geta jarra botatzeu ama Virginia... Difentia egiten dut. Botatzeu noa da, Lurdeseko ura, bere txiki, ze botatzei jozuzuk? Ze sekreto da kasua, gainera erraten didate, joaten direnak getariko... Hau difentia da. Eta, bueno... Baina nona dago edo ez? Baina zer desberdintzazun topatzen du, zertan desberdintzen zea gehiena? Nik uste dut oso puntu justuan ateratzen dudala arraina. Puntxuan, ez da? Bai. Osea, hile ingabe honda, refrito botatzen jozu geho gainetik. Eta gero hortan bukatzen dut. Refritokin bukatzea ikia, ez da? Bai. Azkenean arraian trukua hoi da, no? Puntxuan ateatzia. Niretzat bai, kalidadezko arraina erostia, noski. Hori da, zer esateko, ezin da arraik onena? Azken atea dana, itxasotik. Bai, freskuena, adibidez, ez da? Zeatik antxitxarro bat, o esan dezun bezala, lupi bat, lehatza, barbainak, zein da honena? Zuk zein duzun guztokoena. Hoi da, o segun sasoian, o segun nik izaten dut bai batzutan, guikatzen egu, igual neguan sarbua dao, koipe gehiokin, grasientuagoa, geho igual udan bukaen uda erdin, sarbo keoten dia makalagoak, o igual justu india arrautza boteitue, daude, momentuan harrapatzen bai oso arraian, eta puntu harrapatzen bai oso parrilan, Bai, adibidez, bogabantia egiten dudanean, Zitezu, parrilan bai bogabantia? Bai, eta batzutan erraten didate, eta nola egingo duzu hau, ez dakit, errango dizut justo egun horretan. Zeren, produktua, eta noiz irekitzen duzun, igual koral gehiago du, ez du, zuk erran duzuna azkenian da. Ze garaia den, eta segun nola dagoen, karo. Ez dago beti eta batzutan gertatzen da, igual no gaita jutesen, gaur, ez zion nahi, baina igual arraiak eretzekan bertzun koipia, baina hori ere pixka bat desmitifikatu behar da. Bai, perfekzioa ez dago. Ez dago, ez ditzen, eta horre mateu, azkenian parrilerua bere ikutua jakinda arraia nola dagoen, ez da? Eta zuk adibes bogantia esan dezuna sola joa egiten dezula parrillan. Barkatu, Joseba. Bai. Beitu, birrindura nahikoa. Guain ingo zuna da, erdibitu eta zukuak atea. Zenbat, lauei? Lauei. Eta jarriko dugu azukro horrekin martxan. Nabal hauek erabiltzen alditut. Bai, laban horiek erabili. Eta galdetu behar nizun. Barkatu, tenedori bat jarriko didazu? Bai, noski. Bai, oso ondo. Bai, gaina lenguan beitu, aita bronka botazin. Hau hola inun labana sartu eta hola zuku atea. Eta esan zin, labanakin barruan gaizki aieiz, Hola hobeto, tene horia sartu eta hola mosteko arriskuik ez da, horrela hobeto, arrazoi dezu da maia. Eta sola joan nola sartzen dezu parrian, osua o behin ebakita? Ez, ososua. Ososua, bestela zuko danak atein gozian, ez da? Bere oligu eta gatzakin. Bai. Eta, bueno, baina gero azkenean faktore asko daude hor, jendeak zer ritmoa daramakin. Ni askotan eraten diet kamarero eta. Sukaldean ondoan taratzen, zeizate guri behira, gu guapo garela badakigu, baina zoazi, kanpora eta kontatu zerbait. Oida. Eta horrek, hori oso lagungarri da. Oso. Sukaldeko langileentzat, Du diga, sukaldeko ontzako, eta gero maian da honantzako ere, bai, maian da honak ikusten badu, hor kimika o filin poliba balin badao, beha lasaiago da, hori da.
Azkenean, leku asko dago, ongi jaten diren lekuak asko daude. Nik uste dut, azkenean... Baina gero ondo sentitze zehala da beste plus bat, ezta? Ongi sentitzea, detaileak izatea. Bai. Ba, ez dakit, detaile bat. Bai, nire etxea etorri zea, eta nahi zeritu zaintut, nire etxean zaudela eta etxean sentiarazi, ez da? Bai, niri askotan eraten diate, ez du ematen jatetxe bat. Ematen du jatetxeko, etxeko jangela bat. Ba, dekorazioa ere bertan egina delako, bueno, hola, pixka bat sobela martxa. Ze ona. Ba, horre balio du eski egia esan, eta jendeak errepikatzeko, ba, horre balio du, ez da? Hori da. Bueno, hemen ingo deuna da. Uretan, esan deun bezala, baratzuriak egoziko ditut. Bale, gero, ajo blankoa martxan jartzeko. Hemen ingo etena da. Azukre honeire bai, pixkat energia gehiago emango jot. Sartuko deu. Guain, bi limoi honez. Bi patutiot. Bi. Neizu beste bi? Bai, beste bingo deu. Hau ja jarriko hemen murrizten. Hemen pepita bat ero izait. Ingo deuna da. Hau murrizten hastean dian. Beste bila botako eskilot. Hau martxan jarri deu, eta ingo deuna da. Hau zuritzen hasiko naiz ni, eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikuste. Eta zehazki jungo gea, Kaiser V, sopelan dao, eta ikusiko zu, arroz abeltza prestatu igue, eundokoa. Guazin ikuste ea nola iten duen. Egunon, Pat Kaiser naiz, hau da Jon nire lankidea, ongi etorri Kaiser bera, zuen etxera. Kaiser duela 2 urte hasten da, Patricio eta Beranaiak sortu zuten, eta gastronomia, kirola, natura eta aisialdia nahazten duen espazioa da. Gure ubikazioa ezin hobea da, Sopelako hondartzatik 3 minutura eta Larrabazterrako metora minutu bat gutxura bera. Espazio aldetik, Kaiser leku ezberdinak ditu, jatetxea, logelak, terraza ederrak, baratxak, lorategia eta gimnasio. Gure sukaldaritza nazioartekoa da eta guztientzako pentsatuta dago. Eta gure kartatik nik nabarmenduko nituzke arrozak, hamburguesak eta etxean egindako postreak ez. Gure plater izarrak, zalantzarik gabe, txipiroizko arroza eta hamburguesak izango lirateke. Eta orain, aurkezpenak eginda, joango gara plater izarretako bat egitera, txipiroi arroza. Hemen gaude, errezeta egiteko prest, gure sukaldare buruarekin, Oskarrekin. Eta orain azalduko dizuegu nola egiten den. Hasteko, tipula gorria, baratxuria, tomate naturala eta piper berdean oinarritutako purea egingo dugu. Kaiser berren, saiatzen gara bertako produktua erabiltzen, dena etxean egiten. Etxeko janaria da. Ondoren, pure hau, oliba olioetan frigituko dugu, txipiroi moztuta eta txipiroi berarekin. Txipiroi arroza duela hilabete bat gutxi gora bera sartu genuen gure menuan, eta arrakasta handia du gure bezeroen artean. Gero, etxean egindako itsaski salda botako dugu, eta kalasparrako arroz bomba gehituko dugu. Dakizuenez, kalasparrako arroza kalitate handikoa da. Oso ezaguna da. Gero, ondo nahaztuko dugu dena, eta itxarongo dugu salda ondo lurrundarte. Eta orain, platera aurkeztuko dugu. Bera, Joseba, hemen daukagu gure platera, espero dut gustatzea, eta estatu nahi baduzu, badakizu nora etorri behar zaren. Kaiser sopelan. Agur! Ai, ama, kuadrilla, hoi da hoi arroza erra itxura, Eta dotore jarri dute, eta gaina sopelako playan, eharra parajia, Mundiala. Mundiala. Egia esan goguak ingeratu gara berta juteko, aukerak hau dudantan juteko, bueno, udazkan ontan hobeto esan da, uda pasazaiguta, eta hemen jarraituko dugu kosinatzen, eta zua jarraitu goxatu arazten denoi. Beitu hemen nola dakaun, Hemen geneukan limoia, azukrekin, da murrizten nahi zaigu. Karamelua baino lehenuo, utz ja zutatik enduko ez, bale? Hemen dakau baratzuriak, egosi zaizkigula, eta ingoitugu birrindu, hemen zuritutugun almendolekin, ogila eta hemen dakaun ospinakin. Inbiar deuna dagoain, betu. Hartuko dugu melo jau eta borobiltxoak atea berdizkiozu, bale? Ados. Atea pusketa bat, eta bertatik borobiltxoak atea. Emango izut ontzi bat borobiltxoak bertan usteko, eta gero asalata hemen dakau organikua, bale? Gero,
pusketa guztik ez botak, bolitak indagio bakizu izkina horiek beti zukaldari jatitugu, eta horiek beste plater batean hemen utziko ditugu, bale? Hemen utziko izu bazpare, bale? Izkinak botatzeko horiek, bale? Eskina guztietan gauza berdina da. Hori da. Eta, bueno, hemen esan dugun bezala, hau da gau birrintzeko prest, hau da maionesa egiteko, eta hau da ajo blankoa prestatzeko. Arraia garbitzen jungo naiz nuguen, bale? Bueno, eta konta iguzu, bertan jatetxian, jendiak askotan errepikatzea aldu. Bertara jutea eta jendia ondo juteanean berriro voltatzea, ez da? Gu suertia dugu horretan. Suertia dakazu, ondo ingozu eta lana, ondo ingozue. Nik uste dut, jendia oroitzen dela, ongi pasatu duela. Bai, ez da? Errepikatzen duela. Momentu behar bat pasatu, zuen etxen ondo. Nik uste dut, gauz bat egiten aizarenean, personarreri dedikatzen diozu datu hori. Claro. Eta momentu hori berea da eta zurea. Eta hor suertatzen den, feeling bat gertatzen da, hartu emana, ez da? Hoi da. Kanpoko jendia, adibidez, udan horrela ibiltzen gara. Barcelona edo kanpoko jende asko jute zaizu? Bai, bai. Eta kanpoko jende horrek errepikatziak rekiztun ilusio egiteko, ez da? Ez zatezula betu Kataluniatik etorri da eta berriro gure etxea etorri da, ez da? Bai. Eta gogoz, beraiek eta gu ere, horiek ikusteko. Azkenean, harremanak egiten ditugu. Bai, ez da? Bai. Oso jende, ez dakit, konversazio, elkarrizketa politak izaten dugu. Bai, ez da? Zertaz itzaitezu, jende honekin. Beitu, hemen ningoeten ala ni hemen barbainan buruk eta eskataketa hemen lagakotut, ez? Hau gero arraizopan bate hoiteko ere, arraia eta sustantzia harra daka. Zertaz itzaiten dezu, gonbidatuekin, zertaz, jendia segaiekin etortzea, iba, pixka danetik jakin behar da, ez da? Denetari, momentu suertatzen dena, ez dakit, egiten aldugu bakoitzan egoera personala pixka bat, hola, nahiko superficialki, hori aztertu, nola sentitzen garen, bakoitza, nola doakion bakoitzari bere bizia. Claro, te gustezu igual urtero etortzela norbait, familiko txiki bat berria ekartzen due, igual aitondan bat edo ez dakize, edo, ez da? Eta gero aldaketak. 25 urtean kontuatuko zinean, hasieran semek etortzen ziela, eta boain semek bere semekin etortzen diala, ez da? Bai, eta gauzak eta egoerak aldatu egiten direla. Eta zu, azkenean rueda horretan sartuta zabe, 27 urte zerbaitetarako ematen du, ez? Ba, dudi gabe. Askoako ematen du. Eta gero, joaten zara Madrilera, eta gertatu zaigu, bueno, pixka bat, beraiek ere reklamatzen dute gero zu han beraiekin elkartzea. Bai, Osa, enbesteko harremana eta lagunit ezea eta da nahi, ez da? Bai, nik esango nuke baditu dela lagun honak. Barcelonako. Eta dana jatetxean arira, ez da? Deti horrekin lotua. Bakit asko gustatzen zizula zuri jatetxean gero bezeroen ajun, zen musin duen, zen mus janduten, gustatzen zaizu bateatzea mai gaineta, ez da? Bai, ni gainera ez bukaeran baizik eta momentu batean atera badut besugo bat eta ez zait ongi atera edo ikusten dut bera ez dagoela goxo, hori nabaritzen da, galdera bat eginda ez dizu erranen, ongi, zuk begira dando ja nabaitzen dizu ez dagoela, zerbait indu dut hor ez dagoela bere gustoko, orduan saiatzen naiz? Zuzentzen. Bai, beti. Baina hori etzaizu askotan gertatuko, ez da? Normalen arpegi harrakin jungo zaizkizu, ez da? Bai, bueno, baina adion behar dela, ez da? Adion behar dela, zoz ez dago ondo, zuzentzeko, ez da? Azkenean, nik uste dut, sozialki ere jatetxean gu erangabe gaude, baina etortzen dena kopatxo bat ardo ateratzen da. Orduan, hor badago beste... Beste puntxo bat, ez da? Hori da. Orduan zu jarri behar duzu pixka bat haren paren, ez? Hola... Eta kostaite zaizu, oherrez jartzezea haien paren. Ni psikologo puntu hori gustatzen zait. Bai, Bai. Orduan, beti ez dut asmatuko, baina askotan bai. Noski, bai, egila esan, gu esaten dugu, zuek bezalako kastak azuena eta emakumiak, zuek begira txiki batekin asko konturatzen zatea. Bai, nire gainera erraten didate, oso begira da zorrotza dudala batzutan, eta ez dut agindurik eman behar, begiratu, eta ja, markatu dut. Hoi neamake beti izan du, nik inoiz ez bota bronka ikan lanian. Hoi bai, begira da batzu bota ditut, hitz guzti baino gehiago balio duena, ez da? Ongi. Ondo. Baina hori da ere, nik uste dut, beste rol bat dagola hor emakumea, etxeko emakume bat edo, eta nire burua horrela ikusten dut. Profesional bat baino, zaintzen
saiatzen den persona bat. Don hori dakazue, don badakazue. Eta nik uste dut horren ingurun muitzen naizela, ez? Bai familian, bai jatetxean, azkenean funtzionamenduko modu bat da, bizitzeko modu bat, eta ez dakit, egun batean zu etortzen altzara jatetxera, eta gaur kapritxua dut besugo joan behar dudala. Eta nik ez dut besugorik egun horretan. Orduan ja decepzio puntu bat sortzen da zure... Orduan hori konpensatu egin behar dut nik. Eta hoiz esatezu, lehatza erki erreta hoiz jatea, ez da? Bueno, jarri behar dut pixka bat bere percepzioa edo bere hortan maila hori hartu behar dut, berzela? Eta ameia, adibidez, asko aldatu da ohiturak guain dela 25 urte, jendia jute zanean jatetxea, eta ze jatezun, nola jatezun, gaurko erara. Bai. Zertan aldatu da gehiena? Gu hasi ginenin, itzen ginen, jendia ingurukoekin kontatzen nun. Eta jendia ingurukoak zeiaten zuen. Kroketak, iberiko, hori zen ospakizun bat jatetxetan, ez? Hori etxeetan. Igual pate pixkat, esparrago behar batzuk, ez da? Eta orduan, hori nahi duelako zaldatu, atera ginen, tartaleta bat, orduan esparrago, eta... Bale. Hola, pixka bat horrek... Kombinatu bat, jadanetik pixka zekana. Bai, baina, kroketa asko gustatzen denez, pixka bat... Kroketa sobera, pixkat, ez da? Horren bechamel gisa egiten duzu, baina refritori gabe. Hori egiten duzu grill batean, orduan, gure jatetxeak duena da sarrerak txikiak. Bai. Pintxoak jango nizen ituzke bezala, baina esereta. Pikoteo pixkatear bat, eta gehoia plater fuerteako iritsiko guak egin, ez da? Eta ez sarrerekin azetu, eta geho gehiagin bete, eta geho... Nik formato hori, platera kantidade bat, eta gero bigarren bat beste hori... Gehitxo, irutzen. Neetzat bai. Leheno bai zela gehiago danetikan egon behartzula gehiago, ez da? Eta badire, jatetxeak, eta jendeak ere aukera hori hor du. Egia da. Eta gehiago esan pikoteguan beti gozagarrio da, ez da? Danetik pixka jan, ardo pixkateaten, berbain lasai, ez eseita horraka, ez da? Ematen dizu, juego pixka bat, Gu baserriak gute genien gaur egun leheno egia esan, ite genuen jun, da lehen da biziko platera kutsarakin, pikoteo pixka maiganian, eta guain iten dut dana informalo bezala. Iristen geha, eta dakau, orda ez piko pixka, ezaten zula, igual itxaskin bat aitak eta aitik ekartzeuna, eta hor gegozi, eta hor platerien jateru, eta gero eseitze geha bakarrikan, bigarrengo platera jatea. Hore da. Joku gehiago ematen duzu. Joku gehiago, eta danak eseita bat alde batetik, pixkat informalo, eta gero eseitze geha, hori, oliaskua jatea, o bakarrikan arraia parrillan jatea, eta hoi jan, da gehore, egia zan kafetxo bat, postre txiki bat, eta aldatu inda egia zan. Bueno, hemen txe, dana bideratutak hau, Gero ingo duna dau birrindu. Nahi deu sopatxo bat bezala, sopa de ajo blanco izan behar du, Hori birrintzen badeu potolo geldituko zaigu. Orduan, ur pixka bota behar badio, ura botako dio, Esan deun bezala gatza, eta olioa ere bai. Gero, prejituko ditugu garbainak, hemen txe dakau, zukua limoiana prest, maionesa iteko, eta bolatxo gat. Eta gurea, betu, inbiar deuna da. Inbiar dezu, maionesa berezi hori, dakaula hemen siapia, arrautza, dakau hemen ospina, baina ez diozutan botako, bale? Txorrota txiki bat. Baita ere botako jozu, ekilorea, iteko maionesa, eta gatza. Bale, gatza pixka kenduko izu, zean nik hemen bai bihar dut, jepala. Hemen botako jo gatza pixkat, bale, oso ondo, eta hau zutzako hemen. Hemen dakazu osagai guztik, maionesa martxan jartzeko, baina maionesa honen berezitasuna ondilena da, botako dioula, indeu, marmelada antzeko hau, bale? Botako izu ja hemen, hor lagaet kanpuan, garrantzitsua da hau pixkat ostutzia, Bero balima dao, arrautza botako dugu bertara, eta arrautzako hortu ingo zaigu. Orduan, hor, garrantzitsua da pixkat ostia, epeltzia gutxinez, eta epela da honian, guain hor arrautza, siapia eta bota, eta maionesa berezi hori prestatuko zu, bale? Arrautza nahi duzu osoa. Osoikan, bai. Siapia ere bai da ondana, eta ospina tanto batzuk, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta gero, hemen astuko deudana, olibakin, alkaparrak, badatzui gordina, tipulina, eta baitare albaka osto batzuk. Gero neba duzu hori xetzen. Hori puskatuko zu dena, baina hori gero pusketetan sartuko jo dana, bale? Pusketa batzuk topatzeko tartara barruan. Eta hemen txein bihartetena da, birrindunik hause, esan dizuten bezala botako jot olio virginia txorrota da bat, bale? Eta baitare ur pixkat, eta gehiago berbau, pixka gehiago botako jot.
Bale, bagoaz. Martxan jarri gea, gero barbaina pregitu, eta bagoaz. Bueno, eta zuek, guain, karta aldaketa itez zue, edo zeizkaintzen dezue. Bueno, badakitu daren topera ibilizatela eta hau da guztia irikita aukitzen dezuela, ezta? Bai, menan guri zaila egiten zaigu aldaketa egitea kartan, adibidez. Ba, gero usoa garaia eta izi garaia, ba, usoa sartzen dut. Hola, beresi bezala. Plater berezik sartzen jutezea, baina egiten dezu... Baina, adibidez, alkatxofak ere hasiko dira budo. Bale. Alkatxofa, usoa, baina dudan karta errespetatu egiten dut. Claro. Zeren azkenean, jendiak fijoa denez, hori eske duda, bai. Orduan aldaketa egitea zaila suertatzen zait. Karo. Eta orduan egiten dezuena da... Errespetatu, mantentu... eta gero plater berezik sartzen jun kartatik aparte, ez da? Pentsatzen dut. Hori da. Vale. Eta orduan, zein da arrakasta gehien dakana? Zeren zai otea jendia gehiena? Igual usuan zai, orkatzan zai, edo eudan bai, igual bonituan zai, ez da? Bai, baina ja urteakin hain markatua dagonez eskatzen du betikoa. Orduan, aldatzea karta oso zaila egiten zait. Eta guri hori gertatzea guazkon. Zozek entzezu eta beti badator norbait, eta horren bila, eta mikatxiz lamar, Baina berri zen desekzioa. Berri desekzioa. Eta zu etxean desekzioik ez dut. Zu artista zea, horra botat. Ez. Osondo, horrela oso ondo. Eta hemen, sopatxua, iaia prest dakau. Oso ondo. Bueno, barkatu, Joseba. Oain hau, zuzenean botatzen diot? Nik iten diotena da, horren bikoitza bota, birrindu eta geho, nahi lodio nahi bazu, pixka gehiago botatzen jun. Baina aldezu pixkanaka botatzen jun, zuk zure kontu, profesionala zeata. Ez, nik honekin ez dut egiten. Nola egiten dezu zuk? Nola egiten maionesa? Termomisakin. Termomisakin. Ba, zu pentsatu hau termomisan birringailua dala. Ni usten dut hor, pixka gehiago bota, bai. Azpin euki, eta gio loditasuna berbau, pixka gehiago bota, eta listo. Hemen ningoetena da, nik olioa bota ja berotzea. Eta barbaina nola fina nahi deten, ekiloriakin prejituko dugu. Ekilore pixka botako jot. Vale. Oso ondo. Vale, hau listo. Listo. Bueno, eta arrakasta asko daka zure etxean ebai gozogintzak, ez da? Etxeko gozogintza eharra iten dezu eta jenia amorratu da, Pixka blodio, ez da? Bai. Nire ustez, bai, pixka gehiago olioa. Zuk nahi bazu, hola? Bai, pixka lodio eta. Bale. Ze postre mota itetuzu? Danetik handana etxean indako badakit itetuzuela. Dena etxean egina, baina adibidez, torrija bat egiten badut, ez dut briotxa erabiltzen, ogia, baina pixka bat beste aldaketa batekin, torrija tipikoa da, rebozatua dena. Bai, perjituta, ez netan utzi, eta arrautza pixkatekin edo, bueno, vainilakin, olimoiakin. Baina hori, bazkalduta gero, ematen du... Bai, merindatzeko beto, bai. Bai, orduan, hor, beste modu baten egiten dut pudin bat, ogiakin. Bale. Gero plantxan egin, eta pudina horretan jartzen ditut osagarriak, bai arrautza, bai esnea, kanela, baina beste modu baten. Ze ona. Gero krema inglesa batekin. Vale. Eta nire berezitasuna da azukre gutxi erabiltzea. Vale. Azkenean, janarian, saiatzen gara, janare bere zaporea mantentzen, ez? Eta bere nutrizionalak eta bere gauzak eta... Postretan ere hortan jarraitzen gara, ez? Saiatu benpin. Hori da, ez izatea enpalagozua, hola gozo-gozua baizik eta... Agian aizara poste baiatzen eta ardotratxo bat hartzen duzu. Ona. Bai, ez? Bueno, pixka bat filosofi hori mantentxuz. Baina behintza bai, iten dizuen dana etxen indakua postrak, ez da? Bai, gaizki dongi etxean. Ez, ondo, bakini ondo. Hori bakin guesetz, amaia. Gero kanutilloak egiten ditu izebak. Bai. Izeba bat badut kanutilloak azala egiten duena. Hori betetzen dugu sagarra errea eta kremakin. Hope, Gazta tartare ardin gaztakin egina. Bueno, pixkat hola. Pixkat zuen ikutu ematen, ez da? Bueno, eta Amaia, kontatu pixkat horretorrikia horrek arrituzu historik eta inauteritako eta dana. Ze eguna ondila izatea, zuen erretikan zubietaino jun da, buelta, eta kontau pixkat ze izatean hori. Baki zanpantzarrez jantzitare ibiltze zehala. Oan ja ez. Baina izan ginen duel, larogeita zortzian, ez dakit ja data. Atera ginen lau emakume, lehenbiziko aldiz, baina ezen izan, hola, reivindikatzeio bat edo ez, izan zen modu natural baten. Ba,
joaldunak zuzentzen dituna edo bazen personaje bat, personaje deitzen du diaia, osokin, eta inauteritan denak elkarrekin ibiltzen ginen garai baten, elkarrekin denak. Eta dantzatzen ginen elkar, eta, bueno, despeidan, gaua baten, venga, joan behar dugu etxera, ja, bihar zubitera joan behar dugula. Joari gaiotzen. Eta guk errango ginen, jo, ze pena. Karo, zuek ezintzen duten. Gu ez ginen, jo, ze pena. Ekarri trastik, izan zen, hola, eta gu urrengo egunean, launeska joan ginen trastea da. Zuek izan zineten, aitzindariak emakumetan hori iten, Ez ginen konturatu, ez ginen konstientek izan, gero. Baina, orduan, hasi ziren pixkat horreri bueltak ematen, eta ginen moztu behar dugu dena, hau ez da izan reivindikazio bat, baizik eta, bueno, modu naturen atera den gauz bat, eta hola utziko dugu. Eta gaur egun... Zoze berezi intzen utela kontuatu zeate, ez da? Bai, baina, bueno, guain jende, gazteak eta neskak eta denak ateratzen dira. Betu zu esaten zuen bezala, ni hemen puntua bilatzeko betu zuen hori dioten, Amaia? Ja. Iten diotena da, azaletik bota eta guztai zaita azaletik itzia. Eta ja, goraino iristeranean, illa gorria etortzen nahi zaiola, ite diot, vuelta eman, eta kanpora, horko beru ematia eta kanpora. Eta ikusten diot hemen, iristen nahi zaiola arroxa gora, vuelta emate jo guain da nahi, eta ite jo, vuelta eman, baino betu, 10 segunduan atera. Eta hola, azala gelditu zaizu, gorra, eta beitikan xamurra. Eta ingo deuna da. Nik uste dut hori da guk ere parrillan, hori da, azkenean larrua egiten diozu. Larrua ondo egin, behitu nola gelditu zaigun, eta araia xamurra. Eta hoi izangoa bokadito bat, ezin hobia. Guain ingo deuna da, gure platera prestatzeko. Gainuntzeko hauek prejituko ditugu, maionesa botako deu bertara. Danan astuko deu, eta guantxe platera eratuko deu dena. Kusiko zuezek, bokadito fine ingo deu. Bueno, Amaia bagoaz plateraratzea, ez da? Oinarrian jarriko deu, indeuna jo blanko, horrela xe. Horrengo jo, aize bolitxak ateatzeko, bale? Gero ingo deuna da. Beitu, ingo jasuna da albaka ostotxeko lapuskatu eskutin, eta bertara bota, bale? Bertara. Bai, bertara. Eta hemen ingo deuna da. Beitu, barbainatxua jarriko ditugu, horrela xe. Zeusaina. Zeusaina dakan. Nik uste zen hori gaina momentu neskukin puzkauta, zapore goxo bota zeusaintxua da, albaka freskoa. Egia zan, gaina hola freskoan hartzen deunian geho, eta pote lehorroiek geho eta atzea gehiago iteie. Bai, egia, Egia da. Bai, ingo jotena, abetu, hori jongo zea dut, ni jarriko jot. Baina, zuk zer nahi duzu gutxi? Ni bat eta zuk gainen pixkat, bale? Hemen txebak izuetak haula, tartara indeuna limoiana. Limoia ondo murriztu azukrekin, eta gero enkurtido hauek barruan bota dizkio. Hola, jarri indeu gaurko hone bai. Hemen melontxito bosketa batzu jarriko eskio horrela. Nik albaka sartu. Hori, lasai, tapatun behar nunda honekin. Trampa pillo, eskio zukaldarik, Artista. Bueno, horrela, Magia. Eta guen, erdin jarriko jau. Horrela, gaurko ez dio perexia jarriko, eta iztaki bronka botako iten, baina gaur albaka jarriko jo gola. Albaka gehiago hemen, Doniko? Horrela da, ezin hobe. Hor bota barroan hasteko, eta ingo diuna da, bukatzeko historia, behitu, olio bergina tanto batzu botako iskio horrela. Eta honekin, eta gaur egunekin, gaurko guardiko saioa bukatuta dakau. Eta bontxe geldituko gagu hemen jaten, gaur egun ikusten, eta eskerrik asko gugana etortzetik, bota bosteko dar bat, eta jarraitu ez dakit beste 25 urtean, obalda berrelebo ikan, obalda ator beste norbait horratzetik, no ze? Bueno, hau oso personala da, eta hori errelebon pasatzea, ez dakit oso... Geokuak, ez da? Gondikan zueko zabete eta luzeako gondikan, ez da? Momentuz. Bueno, lagunak, gu hemen izango gea bihar, eta bakizue, Amaian izangoa, zuen zai. Agur lagunak.